Oraindik ere akelarreak egiten dituztela esaten dute batzuek. Badakizue edabeak edan, dantza zoroan ibili, teatro agurtu, haze utzikarak. Herritar baten alaba, egan irteten ikusi omen zuten behin. Beste baten semea, ezkutuan sorginkerietan ibiltzen omen da. Eta etxe batetik aurra desagertu zen, eta sorginek eraman zutela esan zuten. Egia den edo gezurra den, batek daki.
sorginen harima ez da galdu, errezen dituzte sorginen irribarra gara
Marik bere babesean hartu zuen mendian galdu zen mutiko hura. 7 urte eman zituen desagertuta. 7 urte Mariren ondoan, bere aginduetara bai, baina baita bere jakintza guztia bere ganatzen ere. Amalurraren eta naturaren sekretua kontatu zizkion. Haizearen eta eguzkiaren boterea ikusi zuen, euriaren emankortasuna, trumoien eta tximisten indarra, baino ez hori bakarrik. Dantzaren magia ere bere ganatu zuen. Gorputzaren mugimenduak begira dagoen edonor liluratu dezakela ulertu zuen. Eta akelarreak ez direla dantza zoro bat, gorputzari askatasuna eman eta libre sentitzeko modu bat baizik. Hori dena ulertu zuenean, herrira itzultzeko eskatu zion Marik, eta herritarren artean hori zabaltzeko. Talaxe egin zuen. Herrira jaitsi zen, eta dantzaren pausuak eta mugimenduak erakutsi zizkien gainerakoi. Eta hala, denborarekin, akelarrekiko eta sorginekiko beldurrak desagertzen joan ziren. Eta dantzak askatasuna ekarri zion herriari. Eta hala bazan edo ez bazan, badakizue, direnik ez da sinistu behar, baino ez direnik badazpadare sekula ez esan.